Maiatzaren 28ko udal hauteskundeek utzitako emaitzen bigarren zatia ikusi zen larun batean Ego Euskal Herriko 528 udaletan, horiek osatu eta alkateak aukeratzeko bilkuretan. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan PP sartu da jokoan, popularrek oso esangura txikia izan dute azken urteetan Ego Euskal Herriko tokiko mapan, baina joan den maiatzeko hauteskundeen ondoren, PP-ren botoek EAJ-ari eman diotea aginte makila Durangon, Kuartangon, Bernedon eta Zigoitian, eta PSR-i Gasteizen. Bost udalerrietan, EH Bildu zen lehen indarra eta guztietan PP-ren botoak beharrezkoak izan dira indar subiranistak agindu ez zezan. Nafarroan berriz, ez da azken orduko ezusteko hori gertatu. Iragarria zegoen bezala, UPN-eko Cristini Barrola izango da Iruñeko alkate datorren legealdian. PSN-ek EH Bilduri ezarritako betoaren ondorioz. Maiatzaren 28ko hauteskundeek sozialisten esku utzi zuten alkatetza alde batera edo bestera lerratzeko giltza eta aukera baliatu dute boto zurien bidez, aginte makila eskuinaren esku uzteko. Gauza korrela, Arnaldo Tegi udalen osaketaren balorazioa egin du. Argi gelditu da, Euskal Herria Bilduk irabazi zituela hauteskunde hauek botoetan eta Euskal Herria Bildu dela Ego Euskal Herrian lehen indar municipalista. Garbi dago ziklo politiko berri baten inguruan berretxi egin dela, nolabait ere badagala tendentzia sozial eta herritar bat Ego Euskal Herrian. Ikusiko dugu tendentzia hau konsolidatzen den edo ez, datozen zita elektoraletan, baina konbentzituta gaude askotan esan dugun bezala eta urtea daramagu esaten Euskal Herritarrek Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian Euskal Herria Bildu defenditzen dituen balore, konpromiso, proiektu, proposamen eta printzipioekin gero eta gehiago bat egiten duela. Arratsaldeon, datuei erreparatuta EH Bildu hasi da berri den legealdian aginte makila gehien dituen indarra guztira 146. Modu horretan, hauteskundetan EAJ-ak izandako atzeraldia nabaritu da alkatetzan ere. 72 izango dituzte jeltzaleek, 2019an baino 38 gutxiago. Behin udalak eta Nafarroako parlamentua osatuta, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan batzar nagusiak eratzea izango da hurrengo pausua. Lehena, Arabakoa izan da, horretarako beharrezkoa den batzarkide kopurua akreditatu baitaia da. Eta gaur egin dute eratze saioa. Ramiro González egungo aldun nagusi eta EAJ-ako hautagaiak jarraituko du karguan. Bizkaian berriz, ekainaren 22an ostegunarekin osatuko dira batzar nagusiak eta Ana Otadui jeltzaleak jarraituko du bertan presidente izaten. Gipuzkoaren kasuan, oraindik ez dago datarik urrengo legegintzaldia abiatzeko. Maiatzaren 28ko hauteskundeetan, hautatutako batzarkidek oraindik ez baitute akreditazioa jaso. Bitartean, EAJ-ak eta PSE-ek koalizio gobernua osatzeko negoziazioak azkartu dituzte. Eta Bizkaian, EAJ-ak, EH Bilduk eta PSE-ek tokian-tokian lortutako nagusitasunak eta EAJ-aren eta PSE-ren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zenbait udalerritan. Bilbon, hirugarrenez altxatu du aginte makila Juan Mari Aburto jeltzaleak. PSE-ek Portugaleteko alkatetzari eutsi dio eta EH Bildu nagusi izan da Galdakaon, Lekeition, Sopelan eta beste zenbait herritan, batzutan Elkarrekin Podemosen edotokian tokiko plataformen babesari esker. Udal osaketei begira, Durango izan da esangura politikorik handiena izan duen plaza, aparte sustekoak espero ziren Gernika-Lumoko udalaren osaketan, eta hala, gertatu da, Aiara Durreta. Eratu dira Bizkaiko udalak EAJ-ak nagusitasuna du oraindik orain. Izan ere, aginte makila du 51 udalerritan, EH Bilduk 41, Herri Plataformek 12 eta PSE-ek 4. Jeltzaleek Bizkaiko hiriburuan agintzen jarraitzen dute, bosken gehiengoa lortu ondoren, hori bai, bi zinegotzi galdu zituzten. Eta EAJ-ak galerandiak ere izan ditu EH Bilduren aurrean. Izan ere, koalizioak jeltzalei Alonsotegi, Plentzia, Lekeitio, Sopela eta Bermeo kendu baitiete.
Eta azken horretan ba orain argitu beharra dago nork hartuko duen aginte makila. Izan ere koalizioak eta herri plataformak akordioa lortu zuten eta akordio horri esker Asier Larrauri EH Bilduko ordezkaria izendatu zuten alkate. Urretako Montoste elkartean. Euskal presoen sakabanak eta urruntzea amaitutzat eman osteko lehena izan da eta beren ehunka senide eta lagun elkartu ziren eguerdian. 21 urte beteko ditu etxeratek datorren urria dute etxeraten presoen senidei babesa emateko. Eta lan arlora salto LAF osalanen parte hartzen hasiko dela, ekainaren 29tik aurrera jakitera eman du sindikatuak, zehazki Jaurlaritzaren politikaren gabeziak agerian utzi, eta langileen osasunaren aldeko neurri zehatzak aldarrikatzeko erabakiaren berri emateko, goizean sindikatu abertzaleak agerraldia egin du Aiara Durreta. Osalanen parte hartzen hasiko da LAB sindikatua ekainaren 29tik aurrera. Eta erabaki horren berri emateko gaurkoan prentzaurrekoa egin du LABek Bilbon duen egoitzan. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren politikaren gabeziak agerian utzi eta langileen osasunen aldeko neurri zehatzak aldarrikatzeko hartu du erabaki hori sindikatuak. Osalanen parte hartzearen erabakia biltzar nagusietan hartutako bi helburu nagusiei jarraitzen die, batetik kontrabotere ikuspegi batetik langileak antolatuta, eta kapitalari eremu guztiak lehiatzea, eta bestetik, langileen osasunaren aldeko borroka indartzea. Momentua da, lan osasunaren defentsan eta bereziki prebentzio neurriak hartzearen aldeeko presio dinamika aktibatu beharra dago, aktibatzen hasi gara, eta presio dinamika hori integrala, presio dinamika horrek integrala izan behar du, alde batetik lantokietan, kalean ere bai, eta baita ere esparru instituzionalean. Ez? Baita ere Osalanen eta Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuan ere presio hori areagotu beharra dago, exigitzeko langileon bizitzak babestuko dituzten neurriak har daitezen, eta langileok gure bizitzak eta gure osasuna lantokian utzes dezagun. Eta ipar Euskal Herrian hainbat jabe konpentsazio araua urratzen ari direla salatu du Aldak Biarritzen. Jabe batek epe laburreko alokatzea nahi barin badu urte osoan, apartamendu batekin adibidez, horren egiteko baimena ukaiteko, bestalde, herri berdinean, herrimu berdina duen etxe bizitza bat sortu behar du, etxe bizitza izaiteko transformatuz, etxe bizitza ez den lokal bat, adibidez burego batzu. Eta hori, martxoaren lehena geroztik aplikatzen da alde batetik sozietate guziai, SARL eta SEI guziai, hemengo kasuan bezala. Eta badakigu gaur egun, ehunka sozietate ari direla arau horren urratzen tentsio gunean diren errietan. Eta hau ez dela kasu bakartu bat. Eta horretarazi nahi dugu ere, konpentsazioaren urratzea lagia dela, eta 50.000 euro arte den isuna ikiskatzen duela jabeak. Ekitaldi ugari antolatu dituzte datorren asteetarako Euskal Herriko hainbat txokotan Frantziako turraren atarian. Taldeen aurkezpenak, fanpark zaleentzako guneak eta Bilboko bizitur jaiak besteak beste herritarrak turraren giroan murgilduko ditu lasterketa handi abiatu aurreko egunetan. Binen Zupiria Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburu eta bozeramaileak astelen honetan aurkeztu ditu Frantziako turraren atarian Euskal Herrian antolatuko diren jarduera guztiak eta mugikortasunean mugen berri eman du. Turra pasako den herrietan 4-6 orduz momentu jakin batzuetan zailtasunak egongo dira, mugak egongo dira mugikortasunerako eta joan etorriak lasai egiteko. Beraz, kontutan izan da 4-6 ordu horietaz hitz egiten ari garrela, komeni da eta merezi du aldez aurretik pentsatzea ongi, larunbata hortan edo igande horretan edo astelen horretan bakoitza residen tokian ze mugimendu egin nahi ditugun eta nola antolatu ditzakegun. Eta horretarako behar beharrezkoa da informazio ona edukitzea, informazio hori turraren grande parten web horrian eskegita daukagu, eta hoberena da bertara jotzea. Eta Gasteizko txosnek 2023ko jaietarako abesti ofiziala aurkeztu dute. Zuk ere baduzu leku.
Nitrak mati Ajeak okor Jotzen da bil Azkena tatxera No hay manera Parrandak irabazidi Terruduna beti da bera Nintzen atera behar Baina karpan zatu zara Ta trago batzuen ostean Liatzen azigara Ai ama Zen gozoa Den sentzazio hau Betirako izortu dugu Herri berri bat Bidean izan Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Gasteizen eta Araban postasuna da nagusi larun batean Alabes taldea lehenengo mailara igo zelako. Partida luzea izan zen oso eta gaur harrera egingo diete hiriburuan jokalariei. Mendizorrotzan dago gure lankide Nerea Garcia, bertatik atera delako Alabeseko autobus berezia. Nolakoa da giroa bertan, Nerea? Arratsaldeon, bai, Mendizorrotzan gaude eta hemendik aterako da Deportivo Alabeseko autobus berezia. Gasteizko kaleak zeharkatuko ditu eta Andre Mari Zuriaren plazan amaituko du ibilbidea. Alabez lehen mailara bueltatu da urtebeteren ondoren. Valentziara bidaiatu zuen eta Levanteren aurka lehiatu zen. 120 minutu baino gehiagoko partida izan zen eta azpimarratzekoak dira luzapen minutu horiek. 121 minutuan gola sartu zuen Alabezek penalti bat izan zen hain zuzen oren. Gauza korrela 2023-2024 denboraldian Alabez lehenengo mailan jokatuko du. Gero Andra Maria Zuriaren plazan ere giro itzela egongo da eta zurekin egingo dugu bat ere orduan. Mila esker Nerea eta gero arte. Eskerrik asko, gero arte. Eta gai zaldatuko dugu orain politikara goaz eta larun bateko saioarekin bueltan EAJ-aren eta PSren arteko aliantza tradizionalak ezin izan du aurreko agintaldian adina udalerritan eskuratu alkatetza. Aipatu legez, jeltzaleek eta sozialistek PPren babesa behar izan dute zenbait aginte makila haien esku geratzeko hasteko Gasteizkoa. Nafarroan, EH Bilduren gorakada nabaritu da Iruñea Kupeneren esku jarraituko duen arren. Koalizio abertzaleak lortu du zinegotzi gehien hegoaldean eta gorakada horrek zenbait udalerri handietako aginte makilak eman dizkio EH Bilduri.
Nafarroan, EH Bilduren alde bozkatu zuten UPNren bi zinegotzik dimisioa aurkeztu dute Garesen. EH Bilduk gehiengo absolutuarekin lortu zuen Garesko alkatetza, ala ere, UPNeko hiru zinegotzik EH Bilduren aldeko botoa eman zuten. Horren ondorioz, Yolanda Tejero eta Carmen Soto zinegotziek dimisioa eman dute. Eta lan arloarekin jarraiki, Gasteizko Michelinek lan hitzarmen berria izango du datozen lau urteetarako. Hango langileek zuzendaritzaren proposamenaren aurka bozkatu duten arren. Multinazionalak Espainian dituen plantetan izandako emaitzek baldintzatu dute bozketa. Michelinek beste planta bat du Euskal Herrian, Lasarte Oriakoa. Horko langileak negoziazio eta referendum horretatik kanpo geratu dira batzorde propioa dutelako. Han ere, negoziatzen ari dira hitzarmen berria eta protestak hasi dituztelarik. Langileen 189ek parte hartu zuen erreferendumean, Gasteizko lantegiak ez zuen babestu enpresak egindako azken proposamena. Lan hitzarmenaren aurkako 2006 boto jaso ziren eta 1083 aldeko boto. Hala ere, gainerako lantegietan emaitza bestelakoa izan zen. Almeria, Valladolid eta Aranda de Duero udalerrietako lantegiek proposamena babestu zuten. Hau da, erreferenduma, estatuko lantegietarako batera zenbatu zen. Gauza korrela hitzarmen proposamenaren aldeko baiezko boto aldeztuarekin gailendu da. Beraz, konpainiak baiestatu duenez Michelineko zuzendaritzak eta sindikatuek multinazionalaren 2023-2026 hitzarmena sinatu dute Almeria, Aranda de Duero, Valladolid eta Gasteizko lantegietarako. Enpresako zuzendaritzak adierazi du ekitaldi honekin amaitutzat ematen dela 2023-2026 aldirako hitzarmen kolektiboaren negoziazio prozesua. Eta Bilboko alde zaharrean saltzaile ibiltari gazte batzuei materiala errekisatu izanak herritar askoren elkartasun erreakzioa eragin du eta udaltzaingoaren jardunaren lekuko izan dira. Astelen honetan arratsaldeko 6:30etan manteroen aldeko elkarretaratzea deitu dute. Eta biadura handiko trenari dagokionez, Lakuntzatik Ezkiora joan daiteken korridorea egiteko zundaketa lanekin. Hasita daude dagoeneko Nafarro aldetik, Aralarren zundaketa geologikoak egiten, maiatzean hasi ziren, eta ekaina hasieran Goierrin hasi ziren Ataungo lurretan. Bigarren aukera bat ere, bada mai gainean Iruñetik Gasteizera joango litzatekeena, eta Arkaitz Los Arcos, sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu, zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltzala. Espainiako gobernuak bi aukera ditu Nafarroko HT eta Euskal Igrekoa lotzerako orduan. Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gaindakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zeltasun tekniko handiagoak ditu AHT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gora bera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Bada Nafarro aldetik, Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzan hasi ziren, eta ekain hasieran Goierrin hasi ziren, Ataungo lurretan.
Ata ungo udalak zundaketak egiten hasi izena sorpresa hartu du. Zulaketak egiteko informazioa jasoa zuten udaletxean, baina informazio gehiago eskatu eta kokaleko zaldatu zuten, partikular baten lurretan kokatuz. Udalak horren berri izan orduko bertara joan eta zundaketa gerarazi zituen, baina dagoeneko 6 metroko sakonerako zuloa eta materiaren erauzketa egina zeukaten. Udal baimena beharrezkoa da horretarako, eta ez zutenez bertan bera utzi dituzte zundaketa lanak momentuz. Testu inguru honetan egiten ari diren makroproiektuaren aurka mobilizatu ziren iraganilean ataunen. Bien bitartean Iñigo Urkullu lehendakariak Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuari eskatu dio Atlantikoko makroeskualdea lehenesteko. Lehentasunezkotza jotzeko arrazaietako bada Hego Euskal Herriaren eta Europa iparraldearen arteko trenbide eta energia konexioetan indarregitea. Frantziak Euskal Herrikoaren iparraldeko lotura 2052 atzeratu duen honetan. Lotura gestion egitearen alternatiba. Eta Arantzadik 100 metro karratuko zona bat induskatuko du Irulegiko aztarnategian. Arantzadi Zientzia Elkarteak Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren berri eman zuenean, argi utzi zuen inguru horretan lanean jarraituko zutela, ikertzaileek denbora gehiago emango dute aztarnategia induskatzen, oraindik ez baita jakiterik aurkikuntzen goia jo duten. Eta Pablo González kazetariak emaztearen eta seme zaharrenaren bizita jaso du espetxean. Dagoeneko 16 hilabete daramatza preso Polonian. Familiak salatu duenez, oraindik ez dute haren aurkako karguen berririk, ezta epaiketarako datarik ere. Gaurkoan Oiana Goiriena Pablo Gonzálezen emaztearekin hitz egin dugu. Animos nahiko baju topa dut. Berak ez dugu lertzen zeitzen dugu nondino amasei hilabete nostinan, zaitzik ez dugu nintzen aurrera beran kasuek, intzuten dugu ganera zelan amengo kanpo harremanetarako ministroek esaten duen beran aurkako kargueko zelarri dizen, da berak ez dutu zezautzen, berak ez dakizentu izen, abogau epez, eta ikusten dugu beran gurue babesgabe hor. Dun animo aldetik apurba baju topa dut. Nez eta egun horretan pozik egon zenia ikusitxe, ama ikusitxe, hainbeste denbora nostien, ba, ni bai ikusi naben zelan, ja isolamenduek eta kalte egiten zuen. Eta kultura arloan, ostegunetik larun batera izan zen azkena rock festivala Gasteizko Mendizabala esparruan. Hiru egunez, 55 artista igo ziren oholtzara eta milaka pertsonek gozatu zuten musikaz. Azken arrok jaialdiak hainbat lekutako pertsona biltzen ditu Gasteizko Mendizabala esparruan. 2022an 20. urteurrena izan zen, eta antolakuntzaren datuen arabera 48.000 lagun hurbildu ziren jaialdira. Azken arroken ateak ireki dira eta larun bat gauera arte ez dira itziko. Hiru egun hauetan 55 taldek kontzertuak eskainiko dituzte ezarritako hiru agertokietan. Respect, Trustville eta God, hain zuzen ere. Kontzertuaz gain kilometro zeroko gastronomiaz gozatzeko aukera ere badago. Eta gainera, Andre Mari Zuriaren plazan zenbait kontzertu eskainiko dira. Guztiak, bai, orokorrean. Bueno, oraintxe bertan Lier, baina gero, pues, etortzen diren berriak eta larun batean Alter Bridge baita ere, nik badaukat ikusteko gogoak. Ja, ni berez ez daukat inoengo favoritorik, guztiak etortzea, ba, ikusteran ator. Lier taldeen gatik. Bakarrik? Bai, bakarrik. Ni berdin zait, ni biharra egiten un lehen hemen, eta bain da disfrutateko momentua, berdin zait. Bai, oza, ni jun izana izator txutara, binarrok da hola, baino azken arrokea, ino, no se, kriston giro ona, supongo. Bai, bain digo izan lehenengo kontzertua, baino... Hori, talde berriak aukeratzea, oza, aurkitzea, bai, azkenean esan dudanez, ez daukadanez favoriturik, ez dudanez eser ikusi nahi, bueltak agongo garela uste dut. Niretzat Alter Bridge, gaur Monster Magne, The Pretenders, direla klasikazo bat. Iaz, Gasteizko jaietan, komuneko kolan egola, etorri zitzaia izkian, ere ikasle hoiak, kubatekin trago bat eskatzea, oza, kubata gabe trago bat eskatzea.
Lier taldeak azken arrok jaialdiari hasiera eman dio. Oholtzara igo den lehenengo taldea izan da, arratsaldeko seietan. Donostiako taldea lehen aldiz izan da rock jaialdian eta hainbat pertsona bildu ditu eskainitako lehenengo emanaldian. Eskerrikasko gurekin izateagatik, Oholtzara igo den lehenengo taldea zarete, nolakoa izan da giroa, arratsaldeko seietan. Ba, egia esan nik espero nuena, baina asko zoea. Osea, esan zutenean lehenengoak izango ginela, esan zen como, que bajon. Osea, gaina hori bateak seitan irek eta guziak eta laurden, baina pilo batzekoan. Osea, irutu zait, denetan, igual zan txokea izan da gehiago, uste nola laukatu egon ziela, eta horrik ustea bat, bai, bosteuna piko bertxo, zakezen batzen. Jende asko, oso. Zure, zuen, lehenengo, bueno, lehenengo aldia da hemen azken arroken, eta alaba da, nola izan da hemen ikustea, ze azken arrok jaialdi garrantzitsua da. Ba, egia san asko postu ginen behaiek gurekin kontatzen zutela jakitean. Bueno, de hecho, kontzertu hau dago daramagu arrastatzen 2008-ek, Pandemia hauko urte hortan jo behar genuen, eta azkenan 2023-ra atzeratu da. Baina, eta hor bueno, ja genden, venga. Baina, joe, sekulako poza, baina jaialonen fana geha, irutze segulako, ba, gelditzen den rokaren oasietako bakarrenetako bat, hemen gertu inguruan mitzat, eta pozarria. Gurean errepikatzeko ekin, ez? Bueno, alba da, nola ez, urutzako, plazera hona itzultzea, eta pixkat iluna godagonean jotzea, beralden argiak eta erabiltzeko. Bueno, eta ia lana eginda, orain ze plana, gaur geratuko zarete hemen, hiru egunak, nola bizi izango duzue azken arrok. Jo, ba, ojala, ez bihar lanera jumar dugu denok, osea, que hemen pixkatzeko, eta... Gaur bai, ez? Etxea. Gaur, gutxi, pixkatzeko, eta... Listo, China. Zein da hemen kartelan dagoen ba, artista favoritoena edo ikustea nahiko zenukena? A ber, nik, claro, nik neukan liburu nik ikus eta hip-hop ikusteko ikusten goa, baina gaur ez dira. Eta, bueno, euskara nire baten un poto. Gero ere ikusi dago la txeri ikuri dela Runawayseko abeslaria, eta hori ere, pues, kuriositatea neukan ikusteko abertzen dugu duen, ez dut entzuten gaur egun musika. Eta hoxe, baina gaur nago pixka torrela. Bueno, agian urrengo edizioa edo publiko eta artista bezala etorriko zarete kontzertu hasi disfrutatzeko. Ziur etorriko gara. Mami, esker gurekin izateagatik. Esker, zoi. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian dituzuela eskuragarri. Gero arte.